Juan Arroyabe fanbomel naiz, Eskoioriatzan bizi naiz, Kolonbian jaixo nintzen, 31 urte dauzket, eta biologoa naiz. Euskaraldian hirugarren aldisa da, parte hartzen dudala, eta Belarriprest naiz. Hirugarren aldisa da, parte hartzen dudala, barriro Belarriprest izango naz. Lanagatik eta mugiruten nazen arluan ez da erresa euskaraz hitz egitea, eta ez naz atrebiruten hau bizi izateko. Orduan, printzipioz, naz Belarriprest, nire erronka barruan dago saiatzia hau bizi moduan ekintza hau aurrera eruetia, baino berez hautatu duten rola Belarriprest da. Postu nintzen pilo bat esaterakuan parte hartzeko. Oso ekintza importantia pentsetan jat, daukegun harremanak aldatzeko, euskarara pasatzeko, harremanak berriak euskara sortzeko, eta euskaldun berri moduan die ekintzak oso importantiak gure kasuan daukegun harremanak aldatzeko, eta euskara sortzeko. Ni Kolonbia jaixo nintzen, eta buelta asko emun ostian, oindala 6 urte heldu nintzen Eskoitzara. Eta, aurretik nik jaburuan neukan euskaraz bizi nahi nahuela. Orduan, 15 urtekin edo hasi nintzen musika entzuten euskaraz, letrak itzultzen eta bar, eta, minimo apur bateaz etorri nintzen. Eta, neukan argi euskaraz bizi nahi nahuela, orduan, aekara apuntau, eta inguruakin hasi euskaraz hitz egiten eta ikasten. Niri hezkuntzak asko gustatzen zaizkit. Orduan ez da bereziki zaila izan, eta eskertu biot Eskoitza olako leku baten oso errez izan da niretzat euskaraz erlazioak sortzia eta nire ingurua euskaraz niri beti egitea, eta ikasteko modu bakarra da punto batera arte, klasetik aparte, kalian ukitzia aukera euskaraz entzuteko, euskaraz komunikatzia. Euskaldunekin beti izango da errexaua erlazioak sortzia euskaraz, beste batzuken zoritxarrez dauki erretxaso apur bat, Eskoitzan bertan ez, baina Gasteizen edo, orduan ez da beti errexa euskaraz hastia edo harreman bat sortzia edo ez dakit. Kuriosua da nola olako ekintzekin eta askotan parian dauketzun pertsona ikusten dozunean etorkina dela, askotan ez zara usartzen euskaraz hitz egitea. Euskaraz hitz egin eta igual euskaraz erantzun gotzu lasai askokin, eta euskaraldixakin lotura bat dauko. Bultzatzeko euskara erabiltzia pentsau gabe parian daukotzuna ulertzen dauen edo ez, apostu eitxia euskararen alde. Naiz eta Kolonbian jaixotan, fizikoki ez dut emuten Kolonbian jaixo nintzenik. Orduan, askoendako izen da aldrebez, igual zuzenki euskaraz hitz egiten, eta ni musu bateaz, mesedez poliki xauz, ez nabil ulertzen ez zebe. Orduan, igual aldrebez izen da. Askotan etorkinak, hasieran igual ez zuten euskaraz hitz egiten, ni ez nintzela bez ausartzen euskaraz hitz egitea haiekin, eta, 6 urte ostian ikusten dut ni kapasa nazela haiekin euskaraz hitz egiteko, eta haiek kapasa diela bebainirekin euskaraz mintzatzeko. Ikasteko beti garaiza zela, ez? Beti hasi leikela ikasten.